Jaun Andreak ongi etorri. Mil esker behin betiko esperimentu honetara etortzeagatik. Une historiko baten lekuko izango zarete. Negozio farmazeutikoren arloan prezedenterik ezagutu ez duen gertaera bat. Behin betiko fase honetarako 3 bolondrez hautatu ditugu. Zenbat doktore, eta ze doktore, hau hore, nirea, hainbeste zientifiko neuri begira, Zientziak ezin du itxaroten egon. Gizon zintzoaren egitura genetikoa aurkituko dugu. Gizon zintzoa zer den definitzera iritsi baino lehen. gizon zintzoa. Bestearekiko empatia sentitzeko kapaz dena. Experimentu honen baldintza bereziengatik eta erabateko sekretua gorde beharragatik, bolondresek ere ezaugarri bereziak izan behar zituzten. Eta izan ere badituzte. Ez duzue horregatik kezkatzeko motibo. Nire kurrikuluma irakurri duzu, ez da? Ekonomian lizentziatua. Orain, master bat egiten ari naiz. Enpresa, manager. Zuek zientifikoak zarete, Laborategiko arratoiak. Esperimentuan parte hartzen duten beste 2 jaun horiek bezala. Txintxoak ematen zute, bai. Bestearen tokian jartzea gustatzen zain niri. Sufritzen duenaren tokian. Mina itzela izan zen. Mina itzela! Ostia, eperdian! Probatzen ari zareten bakuna hori. Negozio borobila izango da, segurua. Ostia, 500 trompo, Ez zarete gure egitasmo honetan dirua inbertitu izanaz damutuko. Alzheimerrentzako zerbait? Kantzerra? Sida. Parkinson. Gripe berri bat, gripe B, gripe C, gripe X, gripe... Antxoaren gripea! Histeria kolektiboa, zientzia eta negozioaren alde. Ordua iritsi da. Esperimentuaz gozatzea opa dizue. Etorkizun oparoa dugu zain. Edo da esperimentuaren momentua, Esperimentu momentu. Ni eranki nago, Ez da ezer arrarorik gertatu. Barkatu, zoabiatzen ari nahi. Eta hotza handia egiten du, ez da? Isildu, hostia! Isildu, barriro ez, hostia! Ez, Montse, ez, barriro ez! Joder, orain errematea. Orain zer, txirikazo batega sakatu behar duzue? Nirekin argi daukazue. Nik paso, ez dut hartuko, ez paso. Bizitza osoan izan dudan egoerarik lotxagarriena izan da. Sinesten dut, zuek gure gizartearen
gizonaren ongizatearen alde ari zaretela. Sinesten dut! Armatu dut, ezta? Gripe larria. Gripe kutsakorra. Gripe mendebaldekoa. Gripe perfektua. Kriston pepinazo.